Kaixo, nire izena Mikel da, eta Arkeologia Museoan ni gidaria naiz. Didaktika eta zabalkundean lan egiten dut, eta hona heltzeko historia ikasi nuen, UPV-an, EHUn, eta gero Arkeologia Granadako Unibertsitatean. Gaur, Arkeologia Museoan ikusiko duguna bi gauza dira. Behin-behineko erakusketan ikusiko duguna historiaurrea da, paleolitoa eta neolitoa, eta gero arkeologoen lana egingo dugu gure tailerrean. Gure museoa, Fireslego Ligera batu da ikaslegoaren jakintza eta nahi zientifiko-teknologikoak hobetzeko. Etorri gurekin eta hasiko gara Arkeologia Museoko bizita. Zein da arkeologoen lana? Lur azpian induskatu egiten dute. Induskatu da eskabatu. Eta hortik ateratzen dituzte aztarnak. Horiekin jakingo dugu nolakoak ziren pertsona horiek, nola bizi ziren. Hau da, historiaurreko arpoi bat. Oreinaren adarrarekin eginda dago. Zer falta zaio? Egurrezko makila. Zer gertatzen da egurrarekin? Hainbeste urte pasatu dira, usteldu egiten direla, desagertu egiten dira. Hori da, organikoa delako, organiko dira animalitatik eta landaretatik ateratzen ditugun materialak. Baina ezurra ez organikoa da. Orduan, hobeto kontserbatzen da. Ikusiko dugu nola egiten zuten ezurrezko tresna bat. Hau, oreinaren adarra da. Eta labanarekin hortik zatitxo bat ebakiko dute. Palillotxo bat aterako dute. Pieza luze hori izango da moldatuko dutena egiteko edo arpoi bat, puntsoi da zuloak egiteko, edo orratza. Beste alde batetik erabiltzen duten materiala da harria. Erabiltzen dute tresna moduan. Harri mota asko erabiltzen dituzte, baina gehien erabiltzen zuten harria zen suharria. Arkeologian deitzen diogu silex. Hemen ikusten duzuen harria da suharri bloke bat, eta beste arroka batekin kolpatu egiten dute. Eta hortik folio edo xafla bat aterako dute. Forma emateko mailu moduan erabiltzen duena da, oreinaren adarra edo harri txikitxo bat. Arkeologoek ez dituzte dinosauroak ateratzen, hau oso garrantzitsua da, Dinosauroak desagertu ziren orain dela milioika eta milioika urte. Orain dela 76 milioi. Guk ikusiko ditugun gizakiak, lehen gizaki hauek orain dela 100.000 urte bizi ziren. Hemen ikusten ditugun animalia hauek desagertuta daude. Adibidez, hemen daukagu burezur bat, buruko ezurra, kranioa. Kobasuletako hartza. Handiagoa zen, iletsuagoa. Eta hemen behan, ikusten duzu beste animalia bat, haitzuletako edo kobasuletako lehoia. Honen ikusiko ditugu belar jaleak. Bisontea, alboan uroa, oreina. Baina hemen behan dagoen animalia, oreinaren familiakoa da, baina antzekoa da elur oreina. Hemen ikusten ditugun ezurrak da aldaka, hau da errinozeronte iletsua. Leku berdina da, hau da lekeitio. Historiaurreko lehenengo partea da paleolitoa. Orain dela 100.000 urterik, orain dela 6.000 urteraino. Eta hain garai luzea da momentu batzuk izango direla oso hotzak eta beste batzuk epelagoak. Momentu hau deituko dira izotz aroak. Paleok izan nahi du zaharra, eta lito da harria. Orduan paleolito izango da harri zaharraren garaia. Eta zergatik ditzen zaio horrela? Aurkitzen ziren tresna gehienak, hasieran zirelako harrizko tresnak. Gogoratzen dugu ze material eginda zuen tresna? Esan dugu bi material erabiltzen zituztela, ezurra eta suharria. Tresnak dituztela forma ezberdinak, erabilera ezberdinak. Ikusiko dugu historiaurreko bigarren partea, neolitoa. Hemen bi harri ikusten ditugu. Da eskuzko errota bat, eskuzko ehogailu bat. Hau, janaria txikitzeko izango da. Ze janari? Batez ere zerealak. Zerealak txikituko dituzte, irina lortzeko. Eta irinarekin, ogia eta beste janari batzuk egingo dituzte. Orduan hau oso garrantzitsua izan zen neolitoan.
Ikusten duzuen moduan, bizimodua paleolitoaren oso antzekoa da. Erabiliko dituzten tresnak dira suharria eta hezurra batez ere, baina gutxi-gutxika aldatzen joango da bizimodua. Paleolitoan leku batetik bestera mugitzen zirela, kobasuletan babestu egiten zirela, lo egiten zutela, garai honetan etxeak izango dituzte, orduan sedentarioak izango dira. Gutxika animalia basatiak aberetan sailkatu egingo dituzte. Gazta egingo dute adibidez, animalitetik haragia, igia, artilea, hezurrak erabiliko dituzte. Landatzen hasiko dira zerealak. Lantzeko tresna ezberdinak. Igitaia. Hauekin ebak egingo dugu horrela, bai? Eta hemen lortuko dugu garia eta beko partearekin lastoa. Bai, ordan hau da suharriz egindakoa. Zeramika arkeologian oso garrantzitsua da. Zergatik? Historiako momentu bakoitzean zeramika egiten delako modu ezberdinean. Kolore, forma, apaindura ezberdinekin eta horrekin jakin dezakegu nork egin duen eta ze garaitan egin duen. Etorri nirekin eta egingo dugu arkeologoen lana, bai? Piezak bere lekuan utzi behar ditugu eta inguruko lurrak kendu, jakiteko non agertu den eta nola, horrek testu ingurua emango du. Atera ditugu hainbat eta hainbat pieza ezberdin. Orain, aztarnategitik ekartzen dugu gure laborategira. Lehenengo pausua da pieza garbitzea. Milaka eta milaka urte lur azpien orduan kontu handiarekin garbitu behar ditugu. Zikla da, kode bat ordenatzeko gure pieza. Oso garrantzitsua arkeologian. Bukatzeko emango diogu buelta paperari, deskribatu egin behar dugu. Pieza guzti hauek dira guztion historia. Horregatik egon behar dira museoetan guztiok ikusteko, ikasteko.